bullet shells, bullet shells. It is raining bullet shells. In the past, I am singing, I am singing now. In the past, kondenatuak ibiltzera malkarrean jauzi horrekari zarantzera odol putzu baten zaiatzen ateratzea erresto lioan zua badina bezela itota dena aldatzen da munduan. Gauza batzuk betirako desagertzen dira. Eta beste batzuk jaiotzen dira. Beti gailentzen da bizitza. Eta bizitza bezala, beti geratzen zaigu mundua den zurrumiloaren erdian, musika. Gaurkoan, bi gauza hauek, hau da mundua eta musika, inork baino hobe uztartu dituen artista baten bizitzan murgilduko gara. Horretarako ona etorri gara, Irungo Mosku auzora. 11 musikari eman dituen Mugaldeko langileen auzo ezagunera. Mila bederatzireun eta irurogeita iruan jaio zen Fermin Muguruza. Irunen, eta 20 urte zituela sortu zuen oraindik ere lurrak eta urak astintzen dituen Kortatu taldea. Iñigo Anaiarekin eta Javier Armendariz Trekurekin batera. Sortu orduko ospea lortu zuen taldeak, geurean ez ezaguna zen punk, ska eta reggae musika energiaz beterikoari esker. Mezu zuzenak eta matxinoak, melodia ederrez ornitzen asmatu zuen Irungo taldeak. Eta laizzer bihurtu zen, geurean, naiz geure mugetatikat, askorentzat talde eredugarri. Bueno, Kortatuen historia esan da zirkulo bat, ez. Orduan hasi ginenean, hemen Euskal Herrian jotzen, eta gero Espainiara zabaldu genuen, eta gero da, Europara eta berriz etxera. Mila bederatzireun eta larogeita bederatzean ostera, taldea desegin eta musikaren panorama berriz ere hankaz gora jartzen asmatu zuen Moskuko aztiak. Estatu Batuetatik ekarritako hip-hop doinuei esker, Negu Gorriak taldearekin. Euskaldun izatearen arrotasuna eta mundu aldatu beharra biak azpimarratzen zituen taldeak, eta inoiz geurean oso gutxitan ikusitako arrakasta lortu zuen. 1986 urtean, Negu Gorriak desegin eta bakarkako bideari ekin zion Muguruzak. Itzal dezagun eritzia, eman dezazun hartu itza. Itzal dezagun eritzia, eman dezazun hartu itza. Itzal dezagun eritzia, eman dezazun hartu itza. 11 harribitxi utzi dizkio geure kantagintzari. Musikaz gain, beste 11 esparru jorratu ditu.
zinemarako musika, antzerkirako musika, zinema, komikigintza eta nola ez, militantzia. Bere azken lana, Estatu Batuetako New Orleans hirian sortu du muguruzak. Katrina Urakanak hiri horretan 2005an eragin zuen hondamendia ardatz duen Nola izeneko dokumental eta diskoa. Oraintxe New Orleans tegu datu berritan, Fermin. Bueno, guk ura azkeneko zikusi genuenean urazpien zegoen. Zuk orain zer moduz topatu duzu? Bueno, ni orain justu iraia multatu nahi zandikan, eta aurkitu dut segurako biziposa eta borrokatzeko grin bat. Nik uste dut ikur matxinatu bat bilagatu dela New Orleans. 10 years after the federal levee failure, as other people know it as Hurricane Katrina, over 80% of the city was underwater. One of our darkest chapters in American history. Guk Katrina urakanaren katastrofea ikusi genuen, zen mundu guztiko kamarak eta bidali zituzten bertara. Ikusi ezkenuena izan da ondorengo katastrofea, ez da zuke dokumentalean aipatuta bezala, politikariek eta kudeak eta txarragatik eragindako katastrofe hori, munduak behar bada ikusi ez duena. Bai, eta batez ere, haiek azpimarratu egiten duzutelako, hasiera-hasieratik ez zela katastrofe natural bat izan. Katrina urakanak jo egin zuen hiriburua, beste urakan asko jo egin duten bezala, baina hemen gertatu zera izan zen, porrota egin zutela han ireki zituzten dike federalak. Orduan ba, gaizki eraikita zeuden, batez ere auzo behartzu eta beltzen ondoan zeuden murruak, dikeak oso gaizki zeuden eginda, hoi ipuskatu egin ziren, eta orduan ba, horren ondorioz gertatu zen, hain zuzen ere, uelde guztia. Bertan dokumentalean ere aipatzen da nola hango politikari batek aipatu zuen ezta, babes ofizialeko etxeak eta garbitu egin zirela, urakanari esker eta George Bushen garaian gaude eta bere partiduko batek izan zuen, ez? Babes ofizialeko etxeak garbitu nahi genituen, guk ezin izan genuen egin, baina jangoikoak egin zuen, ez? Orduan ba, bueno, imagina ezazu horko jendeak oraindik ikusten duenean bere etxeak erori egin zirela, 2000 hildako egon zirela, milioi bat persona joan behar izan zutela, oraindik 1000 persona ez direla, ezin izan direla bueltatu, ez? Gehienak beltzak. Orduan, ba, holako gauza oraindik gogorarazten dituztenean, ba, benetan sufritu egiten dute eta amorrua pizten zaie. Berez, lehendabiziko zure asmoa zen, Katrina urakanaren ondoren New Orleansera joan, eta bueno, ba, bertako musikarieken zure abestiak eta grabatzea, ez da? Ez dakit, erditze prozesu hori zer moduzkoa izan den? Ba, zerbait zoragarria da, ez? Ni beti gozatu egiten dut, horrelako egitasmoak egiten ditudanean. Eta jendea dagoela desiatzen kolaboratzeko. Jotzeko, baina jotzeko momentu horretan. Nik jo nuen lehenbiziko aldia ia, iaz, hango taberna txiki batean, sound system bat, ba, ni nengon mikrofonarekin eta zeuden trompeta jole eta saxo bat, ez jotzen nirekin. Pasatu zen handikan beste saxo jole bat ezagutzen zituenak, hango musikariak eta egin zian niri, ei, nire bai, tani, bai, bai. Hor zegoen ja hirugarren saxoa jotzen baita ere, ez? Arreta ematen du baita ere, dokumentala ikusten hasi eta berehala, nola badagoen antzekotasun bat edo New Orleans eta Euskal Herriaren artean, ba hori, dena musikarekin ospatzeko joera hortan, gero adibidez budua, bertako budua eta hemengo Zugarramurdiko sorginak eta ere gutxi gorabehera parekatzen dituzu. Hemen beti kokatzen du adibidez hemen Euskal Herrian normalean jo lehenengo iraultza, ez? Iraultza sovietarra, ez? Zaude Jamaikan, zaude Kuban, zaude New Orleansen, ez? Mexikoko golfo horretan, eta esaten zintizute ez, ez, hemen lehenengo irautza egon zen izan zen Haitikoa. Haitiko esklabuen irautza izan zen 1800 urtean, ez? Zegertatu zen irautza horretan, ba, budu buruzagi batzuek, hain zuzen ere, bultzatu egin zutela irautza hori. Nola bukatu zuten budu buruzagi horiek? Zutean erreta. Hemengo sorgina bezala. Ekainaren hogeita irun zu atakia, zukar morde, akela reata. Ni benago, eta ni hemen baldin banago da, beste asko sufitu dutelako asko. Eta nire, aitona amona, eta guda zibila, eta frankismoa, eta olako gauza guzti. Horren ba, bueno,
hori denaretzako irakaspena da. Eta orduan, haiek esaten zidatenean, gu dena jaso egiten dugu. Hemen sartu egiten ditugu gauza guztiak, ez? Eta hemen sukaldatu egiten dugu, eta baten diogu gure zapore berezia. Nik esan dezaket, euskara ere bai orain, ni horrean zeko hizkuntza ere bilakatu dira. New Orleans bada, bueno, jazzaren eta estilo askoren hiriburu, ez bakarrik estatu batuetan, baita mundu mailan ere, ezta? Ez dakit bertara joan eta zuri ere errespetu pixka bat akaso emango zizun, ezta? Bertako musikariekin eta aritzea. Dudarik gabe New Orleans zein izan da? Ba, jazzaren jaioterria. Horrela ditzen diote Treme, hango auzoari, ez? Gero serie famatu hori egin zutela. Eta hor, Congo Squareen adibidez, orain Louis Armstrongen parkea dena, hor sortu ziren lehenengo erritmoak, gero bilakatu zirenan blues, musika gero bilakatu zirena jazz. Eta hortikan ja, ba nola garatu zen, eta rock and rollare bai hortikan atera zen. Orduan, ba horra joatea ez, holako toki batera, ba benetan izugarria da. Fighting back to begin, whatever you were doing. Okay. One. Ezin izango benuke ulertu New Orleanseko musika, ulertu gabe Kuban egiten den musika. Badago, detaile bat oso polita. Treme seria, ez? Hor dago disjokei bat eta berak kontatzen du, aizu, seguro entzun duzula Jesusetaz, Budataz, ba, alataz ere bai, ez? Eta jaungoikoetaz eta elizetaz dola entzun duzula eta hori, baina jakin behar duzuna da, badagolo jainko bakar bat, eta hori dela Profesor Longhair. Bera da, hango pianojolerik mitikoena New Orleansen, ez? Ba, bera jotzen zuenean Go to Mardi Gras, ez? Kanturik oso ezagunena esan, ez? Mundu guztia jartzen duena, ba, jai batera joan behar duzunean, kanturi jartzen dute. Txistu batekin azten den eta abesten duen, eta horrela. Ba, Profesor Longhairren kanturik ezagunena, fijatzen bazara kantu horretaz, dagoen erritmoa da klabea, eta klabe kubatarra da. Beraz, horrek ematen dizu ere bai ideia, anerze influjoa egon den berain, arte zehartu mana egon den, triangulo hori, da netzako munduan dagoen triangulorik poteretsuena musikaren inguruan, ez? Ez mundu honetatik, baizik eta galaxia honetatik ere, hor dago kokatuta, triangulo horretan dago. Zuek ezagutzen duzu, Fermin Muguruza? Bai, irundarra ez. Irundarra hori da. Hombre, niretzat erreferente bat bizitzen gazte garaitikan. Hortaturekin ezagutu nuen, gero neu gorriak ekin ebai. Eta kanta oso politak eta oso ambiente lantia daka bere musika. Zuparizko ambientea, rollo ona eta oso ondo pasatezula ez, abesti behi, beraren abesti egin. Musika nintzen dudarik gabe, eragina handia izan du. Euskal munduaren musika lotuz beste munduekin. Bada figura nabarmen bat, ez? Izar bat esango neuke. Batzuen gustukoa izango da, beste batzuena ez. Gure garaien, Fermin, pertsona musika, konpromisoa, soziala, politikoa. Euskal musika asko bultzatu du eta ez bakarrik egiten baizik eta produkzioan, ez? Beti oso pertsona interesgarri dutzu, zait. Gitarra gogor astintzen ikusi izan dugu maiz Fermin. Ikusi dugu rock gogorenaren eraginpean izerdi patxetan, eta baita hip-hoparen erritmo eroan ere. Baina mundu guztiak dauka bere iragana, eta Fermin Muguruzak, txikitan, oso bestelako doinuak ezagutu zituen. Muguruza txikiaren irakasle izandako Mikel Bikondoak emango digu haien berri. Mikel, zu Ferminen irakasle izan zinen? Bai, beha bakarrik ez, etxean tantz neukan hiru. Bera, bere Ana Jantzarra, Jose Javier, da txikina, Inigo. Orain dela ia? Berreita bost, berreita zei, berreita zazpi, ez da ez. Nolakoa zen, ume-umetan? Fermitxo zen oso listo, oso listoa. Da esatezunen ezetz, da ezetz. Da esaten mahu bai, bai. Horren gati da lider, ez? Zaletasuna, Muguruzatarrei, iruan aiei, nondikote datorki, eh? Etxetik akaso? Bueno, bere atxea zen un entusiasta del akordean. Gustatu itxezaren akordea, buah. Da, guztet, horregazi gio, irurai sartu zei hola mundu honetan, ez? Gerora
jarraitu izan duzu Ferminen ibilbidea? Hombre, claro. Zenek ez daki zer egindun mundu hortan beha betzela ez dago. Da gaina, zu pentsatu ze zaila dan, dakazu, talde bat, kortatu. Derrepente, utzi jendu. Da, berria sortu. Hoi ez da ikusten, iozitokitan, Bueno, ez da ikusten nion. Ai, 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 Zuk eskolak ematen zen izkion bitartean, bera txintxo portatzen zen? Bai, hortan bai, hortan bai. Bai. Ez zan, guain esaten duen betzela, ez da izterikin duela, eta ez, ez. Hau, bai, hortan bai, hortan bai. Ferbitxo, rebelde, pizkat izan da, Pizkat izan da. Gerora ez da. Baina gero, nik uste gero izan dala, gero, gero, bai. Urte jakin bat arte oso ikasle ona izan nintzen. Eta urte jakin horretatik aurrera, erabaki nuen ikasitako guztia desikasi behar nuela. Izan zen hemen 76an, margotzen dituen ikurrinak non nahi. Eta nire karpetan ebain nukan ikurrina bat margotuta. Nire eskola zegoen San Juan Plazan, eta hori manifestazio guztian, asamblada guztia egiten ziren hor. Eta ni ateratzen nintzen batean karpeta horrekin, eta nukan ikurrina margotuta. Eta hori saiatu nintzen tapatzen horrela, baina txakur batek ikusi ninduen, eta eman zidan porrakada bat hemen eskuan. Pa! Olako humilazio bat pairatu eta gero, esan nuen hemen aldatu da dena. Ja, autoridadei orduan aurri egin behar nion, beraz, ba, orduan, ba, bueno, segun eta dies, pues, egordio horrena baita ere, ba, esaten zidaten jo behar zela, olentzero eren egun ez da gizela, bai, pues ez du joko. Eta ez nuen berriz ere akordio datu. Zaila izaten da musika jakin bat lehen aldiz non eta noiz entzun genuen gogoratzea. Baina ezberdina izaten da bizitza aldatzen digun musikaren kasuan. Izan ere, gure bizitza aldatzera badator, nekez aztuko dugu musika hori. Horixe gertatu zitzaion muguruzari The Beat talde britainiarra entzun zuenean. Lemoizeko zentralaren kontrako komitante nuklearretan egiten nuen militantzia, eta hori nahi xerrotako zelaietan egin zen kontzertu bat, justo horretzen zuten ba, leino eta talde pila bat, zarama ere bai atera zen amaieran sekulakoa izan zela niretzat, ez? Guztia horreko punk rock euskaraz egiten, izan zen itzela, ez? Baina debit taldearekin egiten nintzen, debit izan zen eska revivalean, ba, talde handienetako bat, eta hori ikusen nirean esan nuen hemen dikan, hau da nire bidea. Nik lanabez hau hartuko dut. Lanabez hau, esan dut gitarra edo zera ez, musika hau hartuko dut hain zuzen ere ni adierazteko adierazin nahi dudana. Hau xe duzu Mikel Laboa. Liburuen arabera tradizioak aurkotu zuen musikaria da. Baina euskal rockero askorentzat inoiz izan den musikaririk punkiena da. Ze totena izan zen, ere bai, ez? Eta hor dago, alde ludikoa ere bai, pasaiako erriti dator notizia, edo dago, alde militantea, ez? Kontatu didatu Nueva Yorken borotu gaita dut ezegarrikaren kantoian, beltoz beretzen ere bai euskaratzea. Punka, kantu zarrak eta lekeitioak aipatu ditu orain arte, baina hauek dira dudari gabe, Fermin Muguruzaren ibilbidean mugarri handienetakoa, Toots and the Maytals jamaikarrak. Eta hauxe da, Toots and the Maytalsen txati-txati kantua, Ferminek, Sarrionaindiaren eta Pikabearen iesa kontatzeko eta kantatzeko sarri-sarri bilakatu zuen. Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dakaten zarritan. Zerbait ikusteko adundi falta jera, trotzure kuento generalean. Sarri, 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 sarri,
baukat despertadorea jarrita nere erlojuan, ez? Ba, esnatzeko, badu kanta bat, eta da Pressure Drop. Kantu horrekin ezin naiz gaizki altxatu. Hor naiz eta lur jota egon, azten da kanta horrekin. Eta ja, venga, guazen, bizi naiz beste egun bat. Aurrera. Ez dakit zer pasatzen den azken aldi jontan, jende hasi dela adantzatzen sarritan. Zerbait ikusteko adubi falta direlako zrekuento generalia. Irratikoak antziren emititzen zuzenean paella jan gozutela. Eta piti eta sarri bere muturretan saltsan zeudela. Konturatu gabia. Artista guztiek zor diote direna, parte batean behintzat, bizi diren lekuari eta testu inguruari. Muguruza, Irungo Mosku auzo mitikoan sortu eta bizi izan zen. 70garren hamarraldian langileen borroka ongi ezagutu zuen auzoan. Handik atera ziren beste talde asko ere. Esate baterako hauek, Baldin Bada. Ba, oso bai berezia auzo hontan, eta Ez da alperrikan, adibidez, hemen ez da alperrikan, ez da zerbait utxalarengatik, horren beste taldea, adibidez, musikala ateratzea inguru honetatik, ez? Baina askotan inguruan baldin badaude musika talde hauek ere hemendik mugitzen direla. 1984 urtean sortu zen Dut taldea eta Estatu Batuetako grunge estilotik gertu zegoen musika egiten hasi ziren. Ferminek gertutik jarraitu zuen haien ibilbidea. Ariketa, 1987 ireki ateak diskoa elkarlanean egitea proposatu zien arte. Helduago aurkitu ditugu Dut taldeko Xabi Strubel, Joseba Ponce eta Galder Rizagirre, baina hirurak forma bikainan daude eta musikaren munduan bete-betean sartuta segitzen dute. Zuek noiz ezagutu zenuten, Fermin? Moskutik hasi ginenean, oraindikan uste bizirik zegoen Eskatu Taberna mitikoa, zeukan Ferminek bere kuadrilla, eta hor egon du ginen batzutan eta koinzitu ginen behin baino gehiagotan. Bai kortatu edo bai vomito edo bai baldin edo antirregimenekoak edo dena delakoak ikusten genitula hor, ba igual gelditzen zela kafe bat hartzen eta bazijoa zela
kontzertu bat ematera, ez? Orduan pentsa, ez? Zu hortzera da nerabe bat eta guzti hori ikusten duzu, ni hori nahiko nuke ez niretzat, ez? Ba, ni fansan itzen nago horriakena, eta gure jarrera, gaina ustu, kaseta zela, ba, neama bere ezaguna zen eta bere bitartez, ba, eskatu nion mesez firmatzeko eta gauza horiek atatzen dienak, eta gero ja, pues, bai, Moskun edo Bertxo Jopen. Baina Moskun eta ibiltzen zineten garai hartan? Bai, asko gainera. Musika mugimendua abertan zegoen, ba, zeuden tabernak musika pila jartzen zutela, eta gu garai horretan musikatik gaixuak geunden, eta ara juten ginen ba, musikaz filipatzera pixkat, ez? Eta talde berriak ezagutzera, eta gehien motibatzen zigun gauza zen, ez? Musika. Neskak baino gehiago. Garrantzitsua ez da jauzaldia, baizik eta lurreratzea, nik baditutzea. Nolako izan zen Ferminekin diskoa grabatzea? Asko ikasi genuen. Ba, nola bira bat antolatu eta kaka jamar duzunean jamar dela kontuan hartu. Ni uste dut esperientzia osoa berezgarria izan zela. Intensoa eta polita izan zen egitea mundu bira Ferminekin. Ez dut izan zidela iaia 60 kontzertu edo, holako zerbait. Eta egin genuen Ego Amerika, Ipar Amerika, Europanen zehar ere bai. Gogoan duzu bir hartako bizipenik edo anekdotarik edo? Adibidez, gogoratzen dut Venezuelan Euskal Etxean jo genula eta kontzertura sartzeko metal detektoriak zeuden armak eta detektatzeko. Eta azken abestian, beste bat edo hasi zirela eta horrelako zerbait gertatu zenez. Kontua da hasi zitzaiola jendea ba, maiko soinu teknikariari eskean eta inguratzen. Eta inguratzen, ez? Ba, jarri zizala berriro martxan eta bar, eta pistola bat aterazun, gu estenatokitik dena begiratzen flipatuta, ez? Ez genuen haren dimensioa sekulan ezagutu hemengo kontzertu batean, ez? Zela, soinu teknikaria ba, pistola batekin ikustea ba, mehatxatuta sentitu zuelako bere burua, ez? Zer eman zion Ferminek dut taldeari? Ba, nik uste dut ere funtzionatzeko modu bat. Osa, oso profesionala, ez? Oso implikatuta. Gero ere, Gaitzerdi antzerki taldearekin osatu genuen bira hori, jende ugari mugitzen ginen leku guztietara, momentu hortan bihurtu ginen nola baiteko profesionalak eta ikusi genuen zer den hori barrutik. Harrezkero urte batzuk pasa dira, baina oraindik ere zuek hirurok musikaren munduan lanean jarraitzen duzue. Moskuk eta oro har Bidasoaldeak oraindik ere bizirik jarraitzen dute. Mosku bere garaian izan zen energia eltze bat, nolabait. Horrek esan nahi zuen, tabernak, lokal edo espazio biziak zirela. Eta gero horretaz aparte ere, ba, egun batean ba, handi zebien Manu Txau, edo beste egun batean bakizu, edo banda basotikoak edo. Bidasoa fundamentalista! Bidasoa fundamentalista! Gaur egun ez duzu ezer deskubritzen, ez duzu talde bat bera ere deskubritzen, ez duzu musika deskubritzen, ez dago jende desberdin horren konbergentziarik ez dago. Dut taldeko kideak ez ziren musikaren mundura oharkabean pasatzeko asmoz etorri. Eta nork bere txokoan JK segitzen dute. Joseba Poncek kaleratu berri du bere JP Loian diskoa. Eta ezin esango dugu lanik egin ez duenik. Ark joditu diskoko musika tresna guztiak. Eta arenak dira diskoaren diseinua, ekoizpena eta baita bideoklipa ere. Irudietan duzuen animazio ederrau. Galder Izagirrek ostera, geure panoraman dagoen taldea undienetako batekin dihardu uneotan, Berri Txarrakekin.
Azken urteotan munduan barna ibili dira herrialdez herrialde kontzertuak eskaintzen. Xabi Estrubelen Zura taldeak ere diskoa plazaratu berri du. Egunkari ezkutua izenekoa, Txillarde egidazlearen Leturiaren egunkari ezkutuan oinarritutakoa. Jatorria. Nondik gatoz? Zeintzuk dira gure sustraiak? Zergatik jotzen dugu iturrira geure izanaren bila? Ba, ote iturri originalik, berezkorik, universalik. Ferminek belztasunera jo izan du betidanik. Han aurkitu du bere babeslekua, bere energia iturria gorrezin hori. Eta arro aldarrikatzen du. Ze komplexu mota daukagu ba, ez bilatzeko Afrikari, hortik handatu dena? Hortik angatoz, ere? Deno gara moroak belainen artean, ez? Zuhartzen baduzu Mikel Aua eta zer zen? Mikel Aua zen europearra zen, Mikel Aua, edo afrikarra. Edo indoamerikanoa txerokia, berak esaten zuen bezala, ez? Egiten zituen bere txerokia, ezera, instrumental eta experimental horiekin. Orduan ba, azken finean, sustraietara joatzen zarenean, musika beltza da. Beltza nahiz eta nago esaten zen, ez? Baina gero hortik angatu nuen James Brownen kantutik. Beraz, nik lotzen duana da alde batik musika beltzekiko daukadan errespetua, zaletasuna eta miresmena, baina beste aldetik ere bai, ni daukadan ere bai, lotura ikusten duan, lotura hori beti engaiatua izan delako bertan ondoan gertatzen ari zenarekin. Horren ezako daka sekulako indarra eta garrantzia. Hauxe da, arrazakeriaren kontra, manifestazioa zeren eta Lukreziari eskaini nahi izan nion olerki xabure eta labur bat eta estatuaren segurtasun indarraren kontra panfleto bat atera zitzaidan politikari guztiak faltsuak baitira kolore biziak arrazakeriaren kontra kolore guztiak fasismoaren kontra kolore guztiak xenofobiaren kontra kolore guztiak fasiukeriaren kontra beste kolore ikusi eta gero inork errantzun kolore batua despistatu batek orduan benetan jertxe batero sizun benetan eta galdetzen badidazu zein kolore nahiago dudan badakizu nire erantzuna zein dan Get it.
bilka ibiltzeko atzakantzi behar dituzu eta pasutan amoiarekin bestetan aldiz korrotuarekin. Laurogeita hamargarren hamarraldian izan zen hip-hoparen eztanda, Public Enemy eta beste hamaika talderekin. Rap erritmo bizkortuak eta disko jotzaileen burrumba estatu batuetan jaio zen, eta Fermin Muguruza hango magiak liluratuta geratu zen. Oso berea duen modura, ura bere ganatu eta hemengo problematikarekin hasi zuen, negu gorriak taldeko gogoangarria sortzeko. Horretarako luxuzko taldea bildu zuen, Inigo Anaia, Kaki Arkarazo, Mikel Kazalis eta Mikel Abrego. Negu gorriaken ere adibidez eman nasketa, ez da? Hor daukagu beltza, hip-hopa eta landu zenutelako. Laboa ere agertzen da, Bretx ere agertzen da. Bai, negu gorriak izan zen horrelako laboratorio oso interesgarri bat, ez? Oso interesgarri izan zen, osatu genenean, bai Inigok, bai Kaki eta Iruok, baina gero baita ere etorri zenenean Mikel Batekoa, ez? Mikel Abrego eta gero Mikel Anestesia ere bai, izugarri izan zen, ez? Bostok nola jakin izan genuen, ba, bakoitzak zeukan estiloa hor baita ere hor mai gainean jartzea eta bakoitzak ematea bere ikutu eta bere nortasuna. Eman zuen kolpeare bai, ba, bueno, tamaina horretakoa izan duzuela, ez? Bilatu genuen toki berezi bat, ezen izan, ba, nola nahiko lokal batean edo horrela, ez? Herrera de la Mantxan izan zen. Gaur, betetzen dira 25 urte. Esan genuen, non egingo dugu lehenengo kontzertua? Ba, gu borroka talde bai, gara baita ere. Musikaren bidez egiten dugu borroka. Joango gara intzio zen ere, entzun ezin diguten tokiren gana, ez? Etan errebindikatuko dugu beraien borroka. Eta joango gara horra eta kami baten gainean egingo dugu kontzertua. Eta horren, 1980ean kaleratu genuen ekainean lehenengo diskoa, eta urte berdinean, 1980garreneko abenduaren 1929ean, Herrera de la Mantxan jo genuen, 10.000 pesonekin lagunduta, galtzelaren aurrean. Egin egunkaria duzue hau. Eta honen barruan, Egin Irratia. Gutxik dakite, baina Fermin Muguruza hemengo esatari izan genuen. Eta bertan ezagutu zuen besteak beste, gerora Ferminek berak hain ospetsu egingo zuen Andoni Egainaren eta Angelmari Peñagarikanoren arteko bertsoaldi hura. Donostian, 1986an kantatu zutena. What a little bird sing. Batetik ankorrozka, bestetik errena, oia okupa... Egin Irratian hasi nintzen nik programa bat egiten, justo nire programa baino lehenago zegoen Bota Puntu ba, bertsolaritzaren inguruko programa bat. Eta horrez euskaten LP batzu horrela bertsoekin, eta hasi nintzen ja orduan ulertzen, ah, jode, baina hau esaten dute. Eta egun batean entzun nuen kantu hori, ez, bueno, entzun nuen final hori, ez, Peñagarikano eta Gaina, ez dakize, eta Moñarena, eta gaur parrandan jotake hor dabil gizona. Kantzontzilori gabe, oean barrena. Eta hori mazen, eutzi jasue diskoa, eta hartu nuen diskoa, eta hori beste base batzu nini euskan ere bai, eta hori dizilearen ari genuen pixka, eta hori jasartzen nuen, eta joder, bertsoak sartzen ziren oso oso ondo edo zein base joparen gainetikan. Pixka gutxi! Eta hortik gane, etorri zen pizkat jolas bezala ere bai, eta hortik gane etorri zen bertsozok kantu famatu hori, orain egun, pues, 25 urte dauzkana.
etxeko atetik at sentikortasunik ez sortasunea lagata dena dago urrun nire etxeko atetik at sentikortasunik ez sortasunea lagata Jodezaguna abendua, laro geita emezortzigarren urtean, estatu batuek berriz, bombardatu dutela Irak, eta Tuluzen poliziak, hilduela magrebiar bat, eta Madrilen fasistek Aitor Zabaleta, euskalduna dena dago urrun, nire txeko atetik at, sentikortasunik ez sortasunea lagata ikuste geldo bilakatuta Kosobo Kongo Sierra Leona gerra ikuskizun soila mutatu da mundializazioaren esklabuak Ayunidis love jezazpian hiltzaileak abesten ari dira behar duzun guztia Amodioa omen da, omen da, dena dago urrun, nire txeko atetik at, sentikortasunik ez sortasunea lagata. Odolzi priztinez zikinduta, kasu baina eskaileretan, ez zuten baitira urratsak, geldikeriari agurbanoa. Odolzi priztinez zikinduta, kasu egin baina eskaileretan, ez zuten baitira urratsak, geldiari agurbanoa. Etxeko atetik at, sentikortasunik ez sortasunea lagata. Dena dago urrun, nire etxeko atetik at, sentikortasunik ez sortasunea lagata. Beltasunarekiko lilura Black is Beltza komiki liburuan jaso zuen Fermin Muguruzak. Bertan, Iruñako erraldoiek New Yorken 1965 urtean bizitako peripeziak jaso zituen, eta pauso berri bat suposatu zuen Moskuko sortzailearen ibilbide oparoan. Ura ontzeko, Arkaitz Kano idazlearen konplizitatea izan zuen. Black is Beltza komiki egin zenuen zuk Ferminekin nola izan zen lehendabiziko harremana? Lehenbizi Ferminek deitu zidan egun batez, eta elkartu ginen bere etxeko sukaldean, anazten baitira Ferminek egin kontu guztiak, eta bertan erakutsi zidan egunkari baten fotokopia, edo ebakin bat. Zena nola 60. hamarkadan erdialdean desfilatu zuten Nueva Yorkeko 5. abenidan Iruñako San Ferminetako erraldoiek. Eta albisteak zehazten zuenez, erraldoi beltzei etzieten utzi parte hartzen garaiko tentsio arraziala ziela medio edo. Eta orduan esan zidan, hau da historia, izenburua izango da Black is Beltza. Jendeari izaten nion, irakurri alduzu hau, ikusi alduzu argazki hau. Iruñako erraldoiak desfilatzen, Nueva York 1965ean. Ilabete batzu lehenago Malko Nisa erail zutela, eta hor, erraldoi beltzek ezin izan zutela dantzatu. Erraldoi beltzei ez ustea desfilatzen, olako nazioen elkarte batek antolatutako desfile erraldoi mundial horietako batean babazen nahiko erakargarria ez da. Erraldoien historio bat Hauze da Erraldoi betzen historia Orduan hor sortzen zen hipotesia, hori ja fikzioa izan zen zen zer gertatu zeko zen erraldoi hori eramateko ardura zuen iruindar gaztearekin. Eta halaxe sortu genuen, ba, fikziozko
pertsonaia bat, manes, errebelatu egiten dena, ba, bere taldekideekin, taldekideek erabakitzen baitute beste erraldoiak, erraldoi txuriak ateratzea, ez? Eta honek proposatzen zuen alako boikot bat, boikota ez da gauzatzen, eta gauzatzen ez denean berak erabakitzen du Harlemen geratzea bizitzen bolada baterako, eta horrela azten da Black Is Better. Black Is Better. Black Is Better. Ez nuen asko pentsatu behar izan, lan hura onartu edo ez. Ez, ideia erakargarria egin zitzaidan, gauza askoren gatik, batetik ba, Ferminekin lan egiteko aukera, eta bestalde baita ere, ba, Nueva York zegoela tartean. Ez. Eta Nueva York eta musika tartean badaude, ba, ja, ez ezkoa esan ezin ez den aukera horietako bat. Nolako da Ferminekin lan egitea? Bueno, Ferminekin lan egitea da lan egitea disziplina prusianoa handiarekin. Bera beti esaten du gerra hotzaren garaikoa dela, eta beraz bere planifikazioak eta bere lanerako sistemak oso sovietikoa direla, eta halaxe da. Ia esan lan egiten genuen goiz eta arratsalde, goizeko 8 terdietan ez, baina 9 terdietan bai, elkartzen ginenan bere etxeko sukaldian, eta eguardira arte, aulkitik ia altxagabe lan egiten genuen, nork bere ordenagailuarekin, nork bere portatilarekin, eta bazkaltzera joaten ginenako ja biok lerrein da bukatzen genuen. Black Is Beltza komiki eta novela grafikoaren itxurarekin ezagutu genuen guztiok, baina Ferminen hasierako asmoa arekin filma egitea izan zen. Asmoa ordea, merkatuaren errealitate gordin eta estura egokitu zuten. Hala ere, Ferminek ez du etxi eta animaziozko filma egin nahi du oraindik. Baina momentu batean ikusi genuen bideragarriagoa edo izan zitekeela lehenbizi behintzat komiki bat egitea, ezta. Eta behin erabaki genuelari komikiaren lenguaia egitea, nik nerezako beti dena zinema perfektua komikiak dituelako, zinemaren abantaila ia guztiak eta desabantailetarik ia baterez, erabaki genuen marrazkilari baten bilaztea. Ezta. Bera, ilustradorea da izatez, Jorge Alderete, argentinarra, Mexikon bizi da gaur egun, luze jo zuen. Oso luze jo zuen, ze, bara, bera esna zegoenean hemen Google geunden, baina hortarako zegoen Fermin gerra hotzean ezitako proiektu zuzendaria. Zuk Fermin alez aurretik ezagutzen zenuen, zuzenean inoiz ikusia zenuen jotzen? Bai, jakina, guretzako gu nera bezaroan bete-beten harrapatu gintuen neu gorriaken sorrerak, ez? Orduan gure jarrera eta gogoan dute lehenbiziko aldiz Fermin muguruza eta neu gorria zuzenean ikusi nituena, Berlinen izan zela. 1981 urtean, beraz, arresia erori eta handik bi urtera, Kreuzberg auzoko lokal batean, eta kasualidade izan ginen, literatur sariketa, urruzuno sariketa bat zela medio, eta ikusi genuen hirian zeuden kontzertuen zerrenda, eta hartu ginen neu gorriak bertan ziela, eta ara joan ginen ezta. Fermin gehiago ezagutzen dut, eta zinema bitartez ere, eta, bueno, egin ditu gozak. Bera gara joaten Palestinan izan zen, eta Palestinako jendeakin grabatu zuen dokumental, zine dokumentaleko historia bat, eta hango musikariekin, eta hori ikusi nuen. Oso historia politia eta hunkigarria izan zen. Badeko ibilbide luze, soluze bat, eta bueno, hori nik uste dut garrantzizko, bere garrantzizia badeukala. Hemen Euskal Herrian zuloak proiektua, emakume talde batekin. Betikoa izan du Muguruzak zinemarekiko pasioa. Eta ongi islatuta geratu da hori bere musika ibilbidean ere. Kortaturen azken guda dantza, Scorseseren The Last Waltz ospetsuaren eraginez sortu zuen. Eta gerora ere, egin izan duen guztia iruditan jasotzeko abilezia izan du. Zilatzen bazara, azken guda dantza eta The Last Waltz, azken balsa, ba, horre egiten diogu keinua. Eta hori dena grabatu genuen, editatu genuen, eta bakarrik zuzeneko kontzertu bat bezala. Baina hemen oso jende gutxi grabatzen zuen hori ez, zuzeneko kontzertu oso bat kamarekin, gero postprodukzioa, soinua. Beraz, dokumental gintzan ere bai, hori izango litzatekeen Manolo Jirgekin batera, ba, nik egin nuen igual, aztepenetan lehenengo gauza ja ez, egin nuena. Gero negu horriakekin ere bai, fijatu behar zara ere ikusentzunezkoari ze arreta jarri genion. Ongi etorri guztiak NG Telebistara. Saio honetan, Negu Gorriak aurten aurrera emandako ekintza guztien berri emanen dizuegu.
telebista bat eta den asmatu genuen, Eguberriak 84an ere bai NG telebista, eta hor asmatzen genuen programa bat, eta hor ematen genituen urtean zehar egindako gauza guztiak, ez? Muguruzaren ibilbide zinematografikoan ordea, Checkpoint Rock filmea izan zen mugarri. Bere zinema ibilbidean lagun izan duen zinemaldiko zuzendari Jose Luis Rebordinosekin bilduko gara. Hark, ongi ezagutzen du irundarraren afizio eta dagoeneko ofizioa. Zuk noiz ezagutu zenuen, Fermin? Pues la verdad es que me costaría decir exactamente cuándo, pero yo creo que fue con motivo de Checkpoint Rock, Canciones de Palestina, que nos interesamos por ella para el tema del Festival de Derechos Humanos, que entonces lo dirigía yo, desde Donostia Cultura. Entonces no le conocía mucho, creo que ya fue a través de un amigo común, Mikel Iturria, pero luego con el paso del tiempo la verdad es que nos hemos ido haciendo muy muy amigos y últimamente pues tenemos bastante relación, ¿no? Por eso me cuesta realmente saber cuándo le conocí, pero fue relacionado con la de Checkpoint. Gauza bat oso garrantzitsua egin nuen, ez? Checkpoint Rock filmatu eta gero, hangoei esan nien, agindu nien, joan behar nuela pelikularekin. Aurkestera pelikula han. Joan nintzen aurkestera, hor errefusiatu guneetan ere bai aurkeztu genuen pelikula, Ramalaren genuen lehenengo aurkezpenik handiena, hango musikari guztiekin. Oso urduri, estresatuta, jendea etortzen ari delako, ba, Ziskordaniako punta askoetatik. Yala, yala, Ramala, yala, yala, Ramala, yala, yala, Ramala, yala, yala, Ramala. Bere pelikula, Zuloak pelikula, zabaltekin sartzea erabaki zenuten, zer dela eta? Bueno, nos pareció una película muy curiosa, ¿no? Dentro del panorama del cine vasco mezclaba muchas cosas, ¿no? Que luego cuando conoces a Fermín ves que tiene mucho que ver con lo que es él, ¿no? Era un falso documental, en el fondo era una ficción, creaba un grupo de mujeres que no existían, las mujeres y el feminismo de alguna forma es una de sus constantes políticas. Estaba la música, estaba el combate político porque era una película muy, muy política. Hola, Fermín. Somos mi baño, qué raro, seguro. Es normal que alguien como Fermín Muguruza acabe en el audiovisual también, ¿no? Entonces, yo creo que Zuloak lo tenía todo. Yo creo que es una película ya que de alguna forma refleja la propia persona de Fermín, ¿no? Que es alguien muy, muy apasionado con lo que hace, ¿no? Fermín es un muy buen conocedor del cine. Esto es un muy buen conocedor del documental y del cine que tiene que ver con la música, ¿no? Es alguien que se chupa todo lo que puede en todos los festivales, lo mismo cuando está en Cipa de Biarritz, o está en México, que colabora con algún festival haciendo selección, cuando está en el Cinemaldi, no para ver películas, es alguien que absorbe todo, ¿no? Entonces yo creo que en su cine hay mucha influencia de muchas películas que él ha visto y que le interesan, ¿no? Y a mí continuamente te llama Fermín y te dice, oye, ¿has visto tal película sobre Palestina o sobre tal? Buenísima, tal, tienes que verla, te da el contacto, ¿no? Es decir, que es alguien que siempre está un poco chupando de todo y transformándolo luego en su propia obra, ¿no? Documental falso, hago la... izugarri gustatzen zaizkit beti gainera daten dutelako errealitatetik ere bai, ez? Errealitate saboteatu egiten dute nolabait. Orduan nerezak hori zen zoragarria. Zuloakek ze harrera izan zuen Zinemaldian? Fue muy bien recibida. Yo creo que Zuloak es una película diferente y es una película que creo que llenamos prácticamente todas las sesiones, ¿no? Pero pasa casi siempre con las películas de Fermín, es decir, que Fermín arrastra muchísima gente. Yo creo que tiene muchos fans, mucha gente que le quiere mucho y también tiene sus detractores, ¿no? Pero desde luego lo que no deja es indiferente, ¿no? Jauzi badago, festivalan egotea edo zabaltegin egotea. Eta Zuloak zabaltegin egon zen. Horrek dena irauli egin zuen, ez? Eta horregatik, zabaltegin egoteagatik, gero Zuloak mugitu zen mundu osoan zehar. Pentsatu dut hiru emakumez osatutako musika talde bat eratzea. Women Power Trio. Zuloak maite du, zurantza.
Cinea eta musika ondo uztartzen dira? Yo creo que muy bien, ¿no? Yo creo que el cine y la música encajan muy bien, ¿no? Todo el cine tiene algo de musical, ¿no? Todo el cine tiene algo de... Todo el cine tiene que tener un ritmo, ¿no? Y al final un ritmo no deja de ser algo musical, ¿no? Y luego, bueno, el cine musical a lo largo de la historia ha sido muy importante y cada vez más, y además cada vez más diferente, ¿no? Fermiñek, aldarrikatzen du nolabait zine egiteko, pelikula bat egiteko, ez dela beharrezkoa baliabide asko izatea, baizik eta hobea dela, idea bat, historio bat izatea, kontatzeko baliabide horren beste izan gabe ere, ez da? Sí, yo creo que Fermín siempre en todo lo que ha hecho en cine se basa en una idea. Siempre tiene una idea, ¿no? Tú coges una película como Zuloak y es una idea muy concreta. Voy a crear un grupo falso de música y voy a desarrollar, pero es que voy a hacer que incluso que exista. Voy a crear el grupo. No solo en la película, sino en la vida real. Y durante un año el grupo va a tocar, ¿no? La última película, Nola, ¿no? Tiene una idea muy clara. Él está obsesionado con el Katrina desde hace mucho tiempo. Para él Katrina es algo muy importante. Porque en el Katrina se juntan muchas cosas. Se junta la música de Nueva Orleans, se junta una comunidad mestiza y se junta también una problemática política muy fuerte, ¿no? Entonces él está obsesionado con el tema del Katrina. Y a partir del Katrina sale la última película. Second line, when I die, oh, you better second line. Bueno, zure bizitzari halako errepaso labur bat egina, ezta? Konturatzen da bat, jo, zenbat gauza egin dituzun, ezta? Musikatik hasita noski. Baina baita zineman, dokumentalak, fikzioa ere, bai, antzerkia ere. Horrek eskatuko du noski, disziplina pixka bat ez da, horren beste lan egiteko, zu disziplinatu eta ordenatu azarela badakigu. Orain ordea, pieza oso garrantzitsu bat ere falta da zure bizitzan, eta hori da noski, Amaia Apaolaza. Zure azken lana gainera, ari eskaini nahi izan diozu. Bai, bera oso garrantzitsua izan da, azkeneko 12 urte hauetan, eta gauza guztia berak kudeatzen zituen, komunikazioa, nire agenda ere bai bion artean osatzen genuen, eta proiektu guztien konplizea zen, eta berak bazekien zer egin behar nuen, nola, eta nola ez aipatzen dudala, hain zuzen ere, New Orleanseko ere bai bere ilusiorik handiena hori zen, ez? Beti esaten zidan, egun batean, joan beharko dugu New Orleansera, eta arduan, iaz, nengoela esan nire, hemen nago, datorren urtean joango gara, ere bai, ez? Eta egingo dugu proiektu hau. Eta zoritzarra, etorri zen uztailean, orduan, joan zitzaigun, eta hor nire ari nengoenean, erabaki nuen hain zuzen ere, When I Die kantua berari eskaintzea, ez? Berari gustatu litzaiokelako hain zuzen ere agurra, igual horrela egitea baita ere, gogoraraztea eta ospatzea, ez? Berak egin zuen guztia. Ezen bakarri nire manaiarra izan. Esan zen nire manaiarra, nire bai igual personala eta igual nirekin gauza guztia egiten zituela, baina gero hor dakagu Gose, dakagu Rupero Dorika, dakagu Joseba Tapia, dakagu Ez Nebeltza, Nia Goite eta Txiko Tornado. Eta horren orain bai, falta zait, baina horregatik eskain ginean ekoizpen osoa, baina bereziki guenen dai kantua bera. Eta omenaldia, bueno, musikarekin eta dantzan ere Amaiak alako goratzea nahi zuelako, ez da, letran ere alaxea aipatzen duzu? Bai, bai, hori da, justo, ez, ba, nire bai izaten dut, momentu batean, kantu horretan ere bai kontatzen dut, albetean berari eskaintzen diot, horregatik Erika Falls, ez, berak abesten duen egin zaharrela, berak esaten du, ez, kanta hau eskainita dago Amaiaren oroimenari, eta dokumentalari ere bai, George Zimmer bai izaten duela, ez, ba, berari gustatu litzaioke hemen egotea, baina gaur sentitzen dugu berari hemen Mississippi ibaiaren ondoan gurekin batera, ez? Baina gero nik ere bai eraldatu egiten dut letra eta kantatzen dut, ni hiltzen naizenean nahi dudana da jende guztia etortzea Moskura eta hemen jartzea dantzan eta tabernetan botatzea nire hautsak eta dena musika eskutsatzeko. Eta nahi dut Bass Sound System taldea jartzea musika eta jartzea dantzan mundu guztia.